3 urte bete dira hilabete honetan etxean konfinatu gintuztenetik. Zerbait txarra atera genuen hortik hori denok dakigu, baina onik ere izango zen, ezta? Bazen galdetzera. Ezagutu nire neska, hobeto? Batzarra maskarilla. Negati maskarilla, bai. Alde ona agian barrutik atera gendun elkartasun, ez dakit, zen hori. Atentzio eukin dugune danok eta informazioa eman dozkuena eta dan hori oso ikusgarri izin degurutza. Gauza bat ona izan zen denbora izatea nitzako bai etxan egoteko eta deskonektateko. Oposaketak prestatu ahal izan nuen. Etortein eta bezero asko bakarrik. Lehen elkar ibili izan direnak, gaur egun ez da bitxa elkar. Bezian egun bezalako eta peligro egaz. Eta txarra izan zen terrazaz nekola eta egiten zagoen eguraldiagaz, Bai. Aprobetxatu genuen, oso ondo aprobetxatu genuen denbora ezean egoteko, bai. Txarra, askok igual balkoietatik indako polizia lana.